Oinez gainditu dugu gaurkoan errepidea. Ez da inerrexa aste bururo daukagun adibidea. Bere herrian egotea da norbere eskubidea. Ea istripurik gabekoa den elkartasunan bidea. Ea istripurik gabekoa den elkartasunan bidea. Eskubide urraketa da herri honetan problema, ta hori behingoz konpontzea da lehentasunik gorena. Aldarrikatu ditzagun gure oraina ta ondorena. Aske bizi nahi duen herri bat ta bizirik dagoena. Aske bizi nahi duen herri bat ta bizirik dagoena. Etxera! Euskal presoa! Etxera! Etxera! Eguerdi guztioi! Sortu, atzo, Bilbon eta gaur Donostian kalera ateratzeko deia egin du Espainiako gobernuaren espetxe politikari erabateko ezezkoa emateko eta euskal preso politikoen eskubideen errespetuari babesa adierazteko. Gobernu espainolak espetxe politikaren erabilpena egiten du alderdikeriaz bakea atzeratzeko. Eta horretarako oinarrizko eskubideak urratzen ditu. Preso dauden pertsonen giza eskubideak mespretxatzen ditu. Lege berriak egiten ditu atzerako eraginaz aplikatzeko asmotan, edota saiatu egiten da presoei zigorra birritan betearazten lehenengo Frantzian eta gero Espainian eta beti ere delitu beragatik. Horregatik, gaur inoiz, baino beharrezkoago da gogoratzea, espetxe politikaren aldaketa eta euskal presoen eskubideen errespetua funtsezkoa dela bakerako bidean. Tamartuteneko espetxe honetako atetaraino etorri egina gaurkoan barrutik entzun dezaten ezker abertzaleak konpromiso hartua duela euskal preso politiko guztiak etxera ekartzeko. Bakea eta bizikidetza ez direlako inondik ere posible izanen arrazoi politikoengatik pertsona bat bera espetxean jarraitzen duen bitartean. Oinarrizko eskubideak bortxatu egiten dituen espetxe politika kriminala indarrean mantendu ahal izateko, hori egiten uzten dutenen laguntza behar du Partidu Popularrak. Eskubideen bermea tinko eskatu berrean, beste norabaitera begira dagoenarena, zeren eta espetxe politikaren aferan, eta bakeaintzari ere dagokionean orokorrean, Urkulluk eta PNV-ek, Rajoyri egiten ustea erabaki dute. Desgrazia handia da herri honetan lehendakari bat baino gehiago edukitzea. Eta biak gainera PP-ren menpekoak izatea bakigaintzari dagokionean. Bastinak horrelako portara edukitzea, bueno, ulergarria da, soka berekoak dira, errezago ulertzen da. Ulertezina dena benetan da Urkulluren jokaera, urte amaiera eman baitio hasi zuen modu berean, kontraprogramatzen eta hegalak mozten bakerako foroaren ekimenei edo eta egiaztatzaileen lanari. No hay semana en que no haya un nuevo plan de Lakua o un nuevo anuncio mediático cuya eficacia no va más allá de la rueda de prensa en la que se anuncia. La soberbia del Lendakari Urkullu y de Fernández no tienen límites. Han hecho un plan
para los presos sin contar con los presos. Han hecho un plan para las víctimas contando solo con una parte de las víctimas. Y ahora nos presentan la semana pasada otro plan para el desarme de ETA sin contar con ETA ni tampoco con los verificadores internacionales. Tenemos la desgracia de tener un lehendakari en Gasteiz que se dedica a contemporizar con el Partido Popular en vez de presionarle políticamente para que repatrie de una vez por todas a los presos políticos vascos. Un lehendakari que no quiere ni oír hablar de acuerdos políticos con los soberanistas en casa porque no quiere plantar cara a Madrid. Un lehendakari que hoy recibe al presidente Mas en Ajuria Enea, pero que ha abandonado a los catalanes y huye del espejo catalán, porque eso le exige confrontar con el constitucionalismo español. Y por eso decimos que es una desgracia que el lehendakari Urkullu se comporte de esa manera, porque lo que está provocando es que el Partido Popular y el gobierno español actúen a sus anchas para boicotear la paz y el proceso de resolución. Sortukoak ez gara kritika errazera mugatzen. Espetxetako gintzak dauzkan, gobernu espainolaren aurrean askoz gehiago egin daitekela uste dugu, bai eremu politikoan zein baita instituzionalean ere. Urkullu benetan nahiko balu, konponbiderako aktibo izan, modu positiboan aritu liteke, egiaztatzaileak babestu eta lagundu litzazke bere helburuak eraginkortasunaz bete ahal izateko. PNVek eta Urkullu gobernuak, Partidu Popularraren gobernuak presionatu, gogor presionatu lezakete armagabetze prozesuan, behingoan implikatzeko. Eta horren ordez, inork eskatu ez diena zuzentzeko gomen, eskain egin dute beren burua oraingoan. PNVek eta Urkullu gobernuak, Madrilgoaren portaera salatu beharko lukete determinazioz, bake prozesuak daukan etxai nagusia direlako. Eta modu berean indar osoz eskatu beharko liokete presoen eskubideen etengabeko urraketa bertan bera geratzeko eta horrekin batera espetxe politikaren berehalako aldaketa. PNVek jakin behar du Madrilen aginduetara aritzeko eta orain bi astelen Gernikan egin zuen bezala euskal herritarren eskubideen kontra joateko aurrez aurre izanen gaituela. Baina modu berean jakin behar du ere, herri gisa Madrilen aurrean aritzeko eta bakerako eta erabakitzeko eskubidearen respetuaren bidean akordioak egin eta norabide hori partekatzeko prest izanen gaituela beti. Eta hori esan nahi dugu, hori egiterik egon badagoela. Ezker independentista prest dago, bakea oztopatzen dutenen aurrean presio politikoa biderkatzea ekarriko luketen akordioak bilatzeko. Horrela, euskal gizarte osoaren presio lana izan dadin eta modu partekatu bezain arrakastatxuan egin dezaiogun aurre Partidu Popularraren eta Gobernu Espainolaren itxukeria eta itxikeriari. Garrantzitsua da berez, gure eskura dauden indarren bizte eta sendotzea espetxe politikaren aldaketa bakearen aldeko norabidean kokatzeko. Bitarteko guztiak erabiliz, politiko eta instituzionalak eta jakina baita ere etengabeko herri mobilizazioa euskal preso politikoen eskubideen alde. Hori da sortu eta ezker independentista osoa egiten dugun apostua. Horregatik gaude gaur hemen martutenen eta horregatik egonen gara datorren urtarrilaren 10ean Bilboko kaleetan euskal presoen eskubideen defentsan eta etxera ekartzeko bidean. Gora euskal presoak! Gora! Etxera, orain! Gora euskal herria askatuta! Gora! Ikusiko dut.
Poder estar...